Kaixo eta ongi etorri egun berri batera, gaur abenduak 14, osteguna da, eta bi gonbidatu izanen ditugu. Batetik, Alaitz Elizburu, Euskara Abenturako elkarteko koordinatzailea dena. Alaitzek kontatuko digu zer den Euskara Abentura, bai parte hartzaileek bete behar dituzten baldintzak, zeintzuk izanen diren gaiak, proiektuak, eta nondik datorren Euskara Abenturaren ideia hau. Eta bestetik, Idurreski Isabel, Euskalgintzako Kontseiluko idazkari nagusia dena, ostiral honetan, bihar bertan, arratsaldeko 7:00 parlamentuaren aurrean Euskararen legeak 37 urte betetzen dituenez, mosaiko eta ekitaldi erraldoi bat eginen dute, eta beraz Idurrek xehetasun gehiago emango dizkigu. Baina beti bezala, elkarrizketak baino lehen, goazen betiko edukiarekin. Goazen orain, gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, 1982an, Gerardo Iglesias, PC-ko idazkari aukeratu zuten, Santiago Carrillo ordezkatuz. Urte batzuk geroago, 1983an, Schindler's List, Schindleren zerrenda filma estrainatu zen, Steven Spielbergek zuzendu etan Liam Neeson, Ralph Fiennes eta Ben Kingsley aktorrek antzeztu zutelarik. Egun berean, baina 1988an, Bill Clinton, Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak, Gaza bisitatu zuen. Hori egiten zuen AEB-tako lehen presidentea. Eta bukatzeko, 2000. Urtean, Txernobileko Ukrainako zentral nuklearra behin betiko itxi zuten. 1986ko istripu larria eta gero. Ikusiko dugu aste honetako agenda. Ostegunean batetik eta gauetik Euria liburuaren aurkezpena. Fertxu Izquierdoren azken liburua aurkeztuko dute abenduaren 14ean, ostegunean 7:00 Txantreako biltokin. Bestetik, Zaldiko Maldikoko irakurle taldea sakonean itsasoa ikusten da. Ostegunean, Ilak 14 arratsaldeko 7:00 Zaldiko Maldikoko irakurle taldeak Patxi Zubizarretaren sakonean itsasoa ikusten da izango du bizpide. Idazlea bera bertan egonen da. Ekitaldia irekia da. Larun batean batetik Atortxurrok 28. Elkartasun jaialdiaren 28. edizioa eginen da larun batean Atarrabian. Arratsaldeko 4:00 hasi eta goizeko 6:30 bukatuko da jaialdia. Bestetik, Ane Etxegoienen kontzertua. Ane Etxegoienek bere azken lana aurkeztuko du Gaiarre antzokian. Festa. Festandirik gabe joan ziren pandemia urteei egiten die erreferentzia diskoak. Bertan, hainbat lagun gonbidatuko ditu. Haien artean abeslariak, musikariak, abesbatzak eta dantzariak. Berarekin ospatzera eta herri kantak interpretatzera. Arratsaldeko 8:00 hasiko da kontzertua eta sarrerak 20 euroan eskura ditezke. Jarraian, aurrendako antzerkia. Gure kanoa, txontxongilo antzerkia. Sanduztelaiko Zibiboxean, goizeko 12:30 ordu bat erditara. Eta bukatzeko tailerra, aurrendako sormengunea, bali berdea, egutegi basatia, Sanduztelaiko Zibiboxean ere, arratsaldeko 5:30 7:00. 6 eta 11 urte bitarteko entzat zuzenduta, 10 leku daude eta 2 eurotara. Izena eman ondotik, zozketa izanen da. Amaitzeko igandean aurrentzako zinema, superheroien familia. Jetbidek 11 urte ditu eta aitaren superheroi mozorroa txikitu egin du. Horregatik, aita ezinen da gehiago superleo izan. Baina bere bizitzak sekulako aldaketa jasango du aita ordezkatuz hiriko superheroi bihurtzeko aukeratzen dutenean. Superheroien familia filma eskainiko dute beltoken arratsaldeko 5:30. Ikusiko dugu gaurko egunkarieko azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Iruñeko gehiengo aurrerakoiak alkatetza berreskuratu du Asironekin, UPNren paralisiaren aurrean. Ibarrolak abenduaren 28ko osoko bilkuran utziko du kargua. 10 agintaldiko lehen zentsura mozioak kosta egiten dio alkateari postua. Asironek berriz bizikidetzaren hiri bihurtu nahi du Iruñea. PSN ez da udal gobernuan egongo. UPNek berriz PSNrekin harremana hautsi du. Udal eta kontzejuen federazioa utzi eta manifestazioa deitu du.
Geroa Baik eta Zurekinek akordioa ospatu dute. Argazki nagusian Joseba Siron udaletxetik atera da EH Bilduren egoitzara joateko. Eskuineko berrietan batetik Jaurlaritzak meritu gisa kontatzen du euskara eremu mistoan. Dekretuak ez luke eraginik izango eremu ez euskaldunetan. Bestetik, Irabia Izaga eta Mirabai Eselredin mistoak izanen dira datorren ikasturtean. Hezkuntza bereizia uzten du laguntza ekonomikoa ez galtzeko. Jarraian, Osasun Sailak 7 milioi euro inbertituko ditu Lizarrako ospitaleko zainketa intentsiboetako zentro berrian. Beste berrian, Gorenak 40 urtera igo du kaserako krimenengatik bete beharreko gehienezko zigorra. Behan, Txileko talde batek 78 milioiren truke erosi du Navarra Balat enpresa. Eta bukatzeko Atarrabiako osasun zentro berriak 6,2 milioi euroko kostea izanen du eta 2026an irekiko da. Diario de Navarrako titularrean, sozialistek Joseba Sironi eman diote Iruñeko alkatetza. Ibarrolaren aurkako zentsura mozio bat aurkeztu dute. Ibarrolak dio PSNek egiten duena nazkagarria iruditzen zaiola. Hori dela eta UPNek PSNerekin duen harremana hautsi eta manifestazioak deitu ditu. Bestalde, ziurgabetasuna Lizarran, Zangotzan, Barrainainen eta Eguesibarren. Argazkian, Kristina Ibarrolak bere taldearen babesa jaso du, PSNek, Bilduk, Geroak eta Kontigo alderdiek babestuko duten zentsura mozioa baieztatu ostean. Beko berrietan batetik, euskara merezimendu berria izanen da enplegu publikorako eremu mistoan. Bestetik, Irabia Izaga eta Mirabai Eselredin mistoak izango dira datorren ikasturtetik aurrera. Erabakiak legeak aginduta Nafarroko gobernuarekin itunak mantentzea ahalbidetuko die. Bukatzeko Dubaiko gailurrak atea irekitzen du petrolioaren, karbonoaren eta gasaren amaierara. Garako titularrean Joseba Siron Iruñeko alkate izanen da berriro, EH Bildu PSNren akordioaren ondoren. Oposizioko 16 zinegotziek zentsura mozioa registratu zuten atzo Kristina Ibarrola UPNeko Iruñeko egungo alkateren aurka. Joseba Sironek ordezkatuko du. Argazki nagusian Joseba Siron Iruñeko udaletxetik atera da PSNrekin sinatutako akordioaren berri eman ondoren. Ezkerreko berrian, desplazatuen eta ospitaleen kontrako eraso berriak Gazan. Beko berrietan batetik COP28ak amaieraren hasiera erabiliko du erregai fosilentzat. Bestetik, Bizkaiko ibai azpiko tunelak autoaren erabilera 130%raino handituko du. Eta bukatzeko, Bizkaia Durango txirrindulari taldeak ez du 2024an jarraituko. Berrian, titular nagusian, Ibarrola kendu eta Iruñeko alkate Siron jartzea hitzartu dute EH Bilduk eta PSNek. Argazki nagusian, alkatearen agerraldia. Kristina Ibarrolak ezkerrean Iruña saltzea leporatu zion alderdi sozialistari. UPNeko alkatearen kontrako zentsura mozioa registratu dute EH Bilduk, PSNek, Geroa Baik eta Zurekin Nafarroak eta abenduaren 28ko udal bilkuran bozkatuko dute. Euskara sustatzeko eta aurreskoletako plazen eskaintza handitzeko konpromisoa hartu dute. Behan batetik hezkuntza legea aukera galdu bat da ikastolen elkartearen ustez. Bestetik, erregai fosilak gutxitzea adostu dute 200 estatuk klimaren bileran. Argazki txikian, su-etena eskatu du NBek. Alboan, Mileik motozerra piztu du Argentinan. Eta bukatzeko, kide gehiago hartu aurretik zer eta nola aldatu aztergai du Europar Batasunak. Euskal Herria Irratiko berri nagusian, euskara berriro meritua izanen da eremu mistoan. Nafarroko gobernuak dekretu berria kontuan hartzea onartu zuen atzo. Nafarroko kontseiluak horran inguruko irizpena eginen du. Testuak euskara baloratu gabe uzten du eremu ez euskaldunean. Beste berrian, Fertxu Izquierdok eta Gauetik euria liburua aurkeztuko du gaur. Arratsaldeko 7:00 Txantreako biltokin egingo du aurkezpena Izquierdok. Konexio ugari errealista eta surrealistak dituen auzo nobela bat da. Eta bukatzeko Irabia Izaga eta Mirabai Eselredin ikastetxeak mistoak izanen dira datorren ikasturtetik aurrera. Sexuaren arabera bananduriko eredua bazterrean uztea erabaki dute, diru laguntzak ez galtzeko. Kaixo eta ongi etorri gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Alaitz Elizbururekin gaude, Euskara Abenturako elkarteko koordinatzailearekin, arratsalde on eta ongi etorri.
Arratsaldeon. 2024ko kanpaina abian jarri duzue, aurtengoa oker ez banago 7. edizioa, ez? Bada? Eta honen arira, Alaitzek kontatuko digu xehetasun gehiagorekin, zer den Euskara Abentura, ze gai jorratuko dituen, eta bar. Beraz, lehenengo galdera orokor bezala, zer da Euskara Abentura, zer hartzen du bere gain? Bale, Euskara Abentura da Euskal Herria oinez zeharkatzera eramaten dituen espedizio bat, oinezko espedizio bat. Eta bertara, goaz 125 gazte, Euskal Herriko 7 lurraldetatik etortzen direnak, eta horrez gain diasporatik ere etortzen diren gazte batzuekin batera. Eta, lantalde batekin batera, Euskal Herria osoa zeharkatzen dugu, uztailean zehar. Eta, gure helburua da pixka bat, Euskara sustatzea, eta pixka bat, Euskal Herriko lurralde ezberdinetako, eta, natura ondasun edo, historikoa, pixka bat horren transmisioa egitea, eta batez ere, Euskaraz harremandu ahal izatea, hilabete horretan, eta pixka bat, Euskaldun gazte berrien sare bat bermatzea, ez? Eta nola sortu zen ideia hau? Ideia hau sortu zen 2017-2018 urtean, lehen egon zen, Ruta Quetzal horretatik sortu zen ideia, eta nahi izan zuten, kide batzuk izan ziren parte hartu zutenak Ruta Quetzal horretan, eta hortik sortu zen euskarazko edizio bat egiteko ideia hau, ez. Eta badaude bi izen interesan pesten diatena, dira ziokitiarrak eta familia urdina. Zer dira bi hitz hauek? Bai, familia urdina deitzen dut zaue pixka bat lantaldeko ez? Lantalde oso bat goaz, 30-35 pertsonakoa gazte hauekin hilabete oso horretan zehar. Eta, kamiseta urdinarekin joaten dira, eta horretatik sortu zen, talde urdina edo lantalde urdina, ez? Eta iziokitarrak izaten dira, parte hartzaileak, ez? 125 gazte doaz espediziora, eta, euskarazko lehen hitzetatik zioki dugu horretatik sortu zen, ideia hau, eta, gure gazteak, iziokitar moduan izendatzen dugu. Ez dakit urtero aldatzen duzuen xede taldea edo, baino 2024koa nori zuzendutako ze Euskara Abentura izanen da? Bai, 2024ko ere hasi garaia prestatzen kanpaina ez, eta 2024ko edizio honetarako ere, izen emate epea zabaldu dugu, eta aurreko urteetako moduan, 7 euskal lurraldetako hautagaitzak jasoko ditugu, eta horrez gain diasporakoak ere bai. Eta, izango da 7. edizio bat proiektuarena, ez? Eta ze adintarteak hartzen ditu Euskara Abenturak? Euskara Abenturara joan daitezken gazteak 15 eta 17 urte bitarteko gazteak izaten dira. Eta orduan, 2024ko ediziorako 2007 eta 2008 urteetan jaiotakoek parte hartu ahal izango dute. Nola funtzionatzen du Euskara Abenturak? Zer egiten da hilabete horretan zehar normalean? Hilabete horretan zehar, hainbat ekimen egiten ditugu. Printzipalena, etapak egiten ditu goizetan, herri batetik bestera joateko. Eta etapa ostean, arratsaldetan hainbat dinamika izaten ditugu, euskal erreferente asko etortzen dira, gazteekin hizketaldiak izatera, hausnarketa momentu asko, eta pixka bat, apur bat, euskaraz harremantzea eta euskara bultzatzeaz gain, badago hor helburu bat dela, pixka bat, gazte hauen garapen pertsonala ere, ez? Apur bat, bultzatzea. Azkenean, dinamika hauei esker, aukera ematen zaie gazteei ere, erreferente hauekin, pixka bat, sakontzeko gai ezberdinak. Eta ze baldintza bete behar ditu pertsona batek Euskara Abenturaren parte izateko? Guk eskatzen dugu bi gauza, alde batetik euskaraz jakitea, eta beste alde batetik, esan bezala, 2007 eta 2008 urteetan jaiotakoa izatea. Eta gero, hor badago, egin behar dutela izen emateko, baldintza batzu bete, eta baldintza horren barruan, proiektu bat aurkeztu behar dute, eta aurkezpen bideo txikitxo bat. Eta hurrengo kanpainari begira, edo hurrengo izen emateari begira, aurkeztu behar dira, proiektu batzuk, ez? Eta proiektu horiek badaude bananduta 3 gaietan. Konta iguzu proiektu horren zerbait.
Bai, hori da, guk urtero iragartzen ditugu 3 gai. Eta 3 gai hauek aukeran ematen zaizkie, eta beraiek aukeratu behar dute gai bat, proiektua egin ahal izateko. Proiektua esaten dugunan da lan bat, lan txikitxo bat. Aurten, aurten erabaki dugu 2024ko ediziorako 3 gaiak izatea alde batetik. Emakumea eta kirola, euskara batua eta euskalkiak eta utopia. Eta, hauetako bat aukeratu behar izango dute, eta hauetako bakoitza jorratzeko 6 formatu dituzte aukeran. Formatuak izan aldira, sormen digitala, plastikoa, musikala, literarioa, historikoa, eta beraiek daukate aukera ezberdin bat, ez? Edo, formatu hauek eskaintzen duten aukera dute, gai bat jorratu ahal izateko, ez? Azkenean batzuk onak dira artelanak egiten, beste batzuk idazten, orduan, aukeran dituzte formatu ezberdinak gai hori jorratzeko. Eta zergatik erabaki zenuten aurkeztu nahi diren pertsonak proiektu bat aurkeztu behar izatea? Bai, guk eskatzen dugu hori baldintza moduan, pixka bat, Euskara Abenturara sartzeko, baldintza batzu daudelako baita ere, ez? Eta benetan adierazteko Euskara Abenturan parte hartu nahi dutela, eta gogoz egindako proiektu bat aurkeztea nahi dugu, ez? Pixka bat, bideratuko dituztena espediziora. Eta gaiak aukeratzeko orduan nola egin duzue hautaketa hori? Normalean gaiak errepikatzen dira, aurtengoak ezberdinak dira, ezagit? Bai, urtero gaiak ezberdinak izaten dira, adibidez 2024ko espediziorako irtendako iragarri ditugun gaiak, atera ditugu pixka bat ziokitarren nahietatik. Hau da, 2023ko espedizioan eukin genituen hizketaldi ezberdinak, eta hor atera ziren gai hauek, eta ikusi gendun benetan behar izan bat zegoela gai hauek jorratzeko gazteen artean, ez? Eta hortik atera ziren 2024ko gai hauek. Eta proiektu hauek nortzuk baloratuko dituzte? Proiektu hauek baloratzen dituzte Eusko Ikaskuntzako zuzentzaile batzuk .eusekin batera. Eta bai, guk bidalitako baremo batzuen artean, baina beraiek izaten dira zuzentzeaz arduratzen direnak. Eta gero egia da, proiektuaz gain, hartzen ditugula baita ere kontuan, gazteen jatorria eta generoa eta aurkezpen bideoa baita ere. Azkenean bermatu behar dugulako Euskal Herri osoko gazteak espediziora etortzea. Aukerak eta egiterakoan, ze imaginatzen dut 125 pertsona baino gehiago aurkezten direla, nola egiten duzu, zaila da, erraxa? Bai, ia esan, adibidez 2023ko ediziorako 360 hortik aurkeztu ziren, eta, klaro, 125entzako plaza dugu momentuz bakarrik. Orduan, prozesua pixka bat zaila izaten da, eta burua uste itzelak izaten ditugu. Baina, hori, kontutan hartun da proiektua, jatorria, eta hor ditugun irizpide batzuk, hautaketa egiten dugu. Normalean, aurreko urtean abiez 2023an parte hartu dutenek, parte hartu dezakete ere aurtengo edizioan? Bale, guk hor, 15 eta 17 urte bitarteko gazteek parte hartu aldutenez, beraiek aurkeztu daitezke 2 aldiz, hautagaitzak 2 aldiz aurkeztu ditzazke. Baina, lehenengo horretan adintartea hori badauka, eta bestalde, hautatua ez bada izan. Hau da, hautatu ez bada izan, bigarren urte bat daukate beraien hautagaitzak berriz aurkezteko. Baina, behin bakarrik parte hartu daiteke. Orduan, Zer nolako giroa sortzen da hilabete horretan? Zer esango zenuke dela hoberena eta txarrena? Sortzen den gauzarik onena da, zelako harremanak egiten diren, ez? Bai gazte eta bai lantaldearen artean, azkenean da hilabete oso bat etxetik kanpo, 24 orduz gaude elkarrekin, eta, batez be, elkar bizi behar garela, ez? Eta, egunerokotasunan dauden eztabaidak eta horrek aurrera eramaten ditugula, eta sortzen direla kristolako harremanak eta bizi dauten dutenak espediziotik kanpo ere. Eta gauzarik txarrena, igual nekea batzutan, ez? Azkenean etapak egin behar dituzu, oinez egiten dituzte, baina hala ere
nik ez nuke esango ez da, gauza txar bat denik. Azkenean, bueno, espedizioaren parte da, eta bueno, etapak egiten dituzte gaztek, eta posik amaitzen dute espedizioa, osea, bai, ondo. Nola da hilabete bateko ordutegi bat eta ekitaldiak eta ekintzak eta holan antolatzea? Imaginatzen dut denbora asko daramala, ez? Bai, gauza asko dira, azkenean, bueno, danak koordinatu behar da, ez? Hori, 31 egunetako, ibilbide osoak, ibilbidetik bueltan, bueno, kudatu behar dira baita lo egiteko tokiak, herriekin kontaktuan jarri behar gara, baimenak eskatu, bueno, gero gonbidatuak datozenean, gonbidatuekin ere, harremanetan jarri, eta bai, izaten da prozesu oso luzea. Oraindik, amaitu zen 2023ko espedizioa, eta oportatik bueltan jarri ginen 2024 begira. Zer nolako balorazioa egiten duzu aurreko urteari begira? Oso ona, egia esan oso ona. Azkenean, gure helburua nik uste dut betetzen direla, ez? Da, azkenean, sortzen dela hor sare bat, gazte euskaldunen sare bat, eta, ikusten dugula, ez? Adibidez, orain Durangoko azokan ere elkartu gara, eta bai, nik uste jendea ja badakiela zertara doan, ez? Eta betetzen direla helburuak, eta euskaraz harremantzen direla, eta bai, oso hilabete aberasgarria izaten dela, orokorrean. Aurtengo edizioak zerbait berezirik izanen du aurreko urtei begira edo patroi berdinak jarraituko dituzue? 2024ko edizioa printzipioz aurreko urteetako moduan egingo du aurrera, eta bai, izango da 7. edizio bat, eta egia da urtez urte hobetzen goazela, ez? Azkenean, esperientziak ere asko laguntzen dau, eta, saiatzen gara hobetzen urtero, ez? Orduan, bai. Eta aurtengo ez, hurrengo urtearen ibilbidea jada dakizue, edo momentu honetan nola dago hurrengo urteko kanpaina? Bai, ibilbidea badaukagun nahiko zehaztuta, eta orain gabiltza batez ere sustapenean, eta gabiltza Euskal Herriko ikastetxe ezberdinetatik pixka bat proiektua aurkezten eta gaztei pixka bat sasatzen, ez? Izena emateko eta abenturara animatzeko. Ez dugu aipatu noiz arte dagoen epea izena emateko, ez? Bai, ireki genuen izen emate epea abenduaren batean, eta luzatuko dugu martxoaren 8 arte. Eta uste duzu jendea iritsiko dela azken momentura arte apuntatzeraino edo nola egiten du normalen jendeak? Bai, batzuk badaude izen emate epea zabaldu eta lehenengo egun horretan bidaltzen dutenak, ez, gogotsu, baina badaude beste batzuk azken momentura arte itxaroten dutenak eta azken momentuan sartzen diren hautagaitzak ere asko izaten ditugu. Orduan, denetari dago. Zergatik uste duzu Euskara Abentura bezalako proiektu bat edo espedizio bat beharrezkoa dela hemen Euskal Herrian? Azkenean, Euskara Abentura bezalako proiektu batek uztartzen dituelako gaur egungo gazteak, ez? Eta dagoen behar argi bat dela Euskara bultzatzearena, ez? Hori batez ere. Azkenean, ikusi dugu gaur egun gazteek erdarara jotzen dutela gehiago, orduan, nik uste direla bi zutabe edo bi gauza uztartu beharrekoak, eta horrez gain, dala abentura bat, ez? Kriston abentura dala, uztai osoan zer, lagun artean bizitzekoa, eta, euskara sustatzeaz gain, benetako abentura bat bizitzeko aukera ematen dizulako, ez? Eta gaztea zaren einean, hori, azkenan hilabete bat, etxetik kanpo lagun artean, oso deigarria da, nire ustez. Normalean badago zonalde bat edo hiri bat non jende gehiago joaten den? Ez dakite, Bizkaiko jendea edo Nafarroko jendea? Gu saiatzen gara, saiatzen gara ez egiten dugu, 7 euskal lurraldetako jendea etortzeko, ziurtatzen dugu hori, baina egia da, biztanleria kopuruaren araberakoa ere badala, ez? Azkenean bizkaitarrak asko izaten dira. Beste batzuekin alderatuta, baina, orokorrean, zonalde ezberdinetako gazteak hartzen dute parte. Utziko dizut zure azkeneko minutua Baztango edo Iruñerriko jendea animatzeko, hemendik Xaloatik, Euskara Abenturan parte hartzeko, alaitz?
Bale, bueno, ni nire aldetik eta Euskal Abenturak elkartearen izenean, bueno, animatzen zaituztegu abentura hau bizitzera, astezina dalako eta ezaretelako damutzen. Eta esan bezala, dalako uztail osoko, bueno, kriston esperientzia, hainbat harreman egiten dituzte, Euskal Herriko beste puntako gazteak ezagutzen dituzte, eta oso ondo pasatzen dutela. Orduan, bueno, merezi duela eta animatzeko eta izena emateko. Beno, Alaitzek aipatu duen bezala, animatu, parte hartu eta Alaitz mila esker elkarrizketa eskaintzagatik eta zorte on hurrengo kanpainarekin. Eskerrik asko zuei. Zuri. Gaurko eta biharko eguraldia entzun dezagun orain. Gaur eguraldiak ildo beretik jarraituko du. Zerua oso deitsu egongo da eta zaparradak botako ditu. Sarriago eta indar handiagoz Kantauri isurialdean, bereziki ekialdean. Gainerako tokietan pilatutako prezipitazio kantitatea dezente txikiagoa izanen da. Temperatura antzekoa edo pikin bat baxuagoa izanen da atzo baino. Eta maksimoak 8 eta 12 gradu artekoak izanen dira. Elurkota 1300–1500 metrora egongo da. Ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da, egunaren lehenengo partean oraindik bizi, batez ere kostaldean eta Ebro-Ibarrean. Bihar, egunaren bigarren partean, atertuz joango da. Goizean zerua hodeitsu egongo da oraindik eta euri egingo du han-hemenka, bereziki ipar partean. Orduak pasa ahala atertzera egingo du eta ostarteak zabalduz joanen dira, bereziki hegoaldean eta ekialdean. Ipar-haizea ibiliko da, baina temperatura maksimoak pare bat gradu igo daitezke. Altuenak 10 gradutik gorakoak izanen dira leku gehienetan. Kaixo eta ongi etorri gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Idurre Eskisabelekin gaude, Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusiarekin, arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon zoi ere. Abenduaren 15ean, ostiral honetan, zehazki Nafarroako Euskararen legeak 37 urte beteko ditu eta honen harira mosaiko erraldoi bat, antolatu duzue Iruñean, baina ekitaldi honekin abiatu baino lehen, goazen pixkatatzera eta konta iguzu pixkat zein testu ingurutan edo zein egoeratan geunden duela 37 urte Euskararen lege honi begira, ez? Bueno, duela 37 urte 1986an geunden, ezta? Oraindik ez ziren 10 urte pasa, nolabait Francoren diktadura amaitu eta trantsizioaren ondorengo, ez? Sare erregimen eta sare instituzional berria martxan jarri zenetik. Eta gauza asko ari ziren gertatzen, eta urte askotan, jende askoren kezka iturri izan ziren asko, politika instituzionala egiteko bidean jarri ziren, ez? Besteak beste Euskararen normalizazioaren aldeko hizkuntza politikak. Hizkuntza politika beti egiten da, erakunde guztiek egiten dute, batzuetan kontzienteki eta beste batzuetan inkontzienteki. Orokorrean gurean gazteleraren aldeko hizkuntza politika egiten da, ez arian. Baina hor sortu zen testu inguru bat hizkuntza politikak egiten hasteko Euskararen alde, eztabaida hori ere bazegoen gizartean, Euskararen normalizazioaren nahia, gizartearen parte handi baten aldetik baita ere, eta horri erantzuteko, Nafarroako parlamentuan ere egin zen lege bat, ezta? Zoritxarrez, garaiko indar harremanei eta negoziazio politikoei eta erantzunez, izan zen, eta berarekin ekarri zuen besteak beste, gaur egun bizi dugun eta Euskararen normalizazioaren ikuspegitik ez ezik,
Nafarra askoren eguneroko bizitzarako hain krudela den zonifikazioa berarekin ekarriz, ez? Azken batean horrek ekarri zuen Nafarroa hizkuntza auziaren ikuspegitik hiru eremutan banatzea, horietako bat izendatzea eremu euskaldun, beste bat ez euskaldun, eta hirugarren bat mixto, ezta? Eta bakoitzarentzako hizkuntz politikak egiteko zoru bat ezartzea. Eta aldi berean eragoztea euskara ofiziala izan dadin Nafarroa guztian, eta Nafar guztiek izan dezaten aukera euskararen normalizazioak beren bizitzetara eta beren izateetara ekarriko lituzkeen onurak izateko, ezta? Orduan, bueno, pixka bat horixe, ez, begirada historikoa do nolabait. Eta 37 urte geroago, ez dira ez da moldaketa txikirik egon lege horretan? Ez, horixe da, ez, Nafarroako euskararen legearekin arreta ematen duen gauzetako bat, ez? Dudarik gabe 37 urtetan mundua aldatu da, Nafarroa aldatu da, ez? Arlo ikaragarri, ez? Gizarte bizitzako arlo guztietan, ezta? Esate baterako, duela 37 urte, nekez pentsatuko luke inork sexu bereko pertsonek ezkontzeko aukera izango luketenik, edo gaur egungo bizitza bizigarriagoak eramateko aukera izango luketenik, ezta? Edo duela 37 urte, inork pentsatuko luke, nekez pentsatuko luke, gubiok izaten ari garen elkarrizketa hau formato honetan edukitzea posible litzatekenik, ezta? Ni nire etxean nago eta mugikor batekin ari naiz zurekin hitz egiten, zientzia fikzioa litzateke. Bueno, bi adibide xume dira, baina erakusten dutenak sekulako aldaketak gertatu direla. Eta aldaketa horiek bizitzako arlo guztiak busti dituzte nolabait esatearren. Baina euskararen legeak hor segitzen du, ez? Gertatu diren aldaketa guzti horiek gertatu ez balira bezala. Eta hori arduratzekoa da, batetik, euskararen normalizazioaren ikuspegitik ez dielako erantzuten gaur egungo premiei, eta bestetik oso kezkagarria da, lehen aipatu dudanaren ildotik, 37 urte hauetan abiaburuan artifiziala zen zonifikazio hori errealitate bihurtzen delako, ez? Esan nahi dut, eginaren eginaz, nolabait, eremu euskaldunean egin diren, aplikatu diren politika eta diskurtsoek eragin oso zehatza izan dute, eremu mistoan egin direnek ere bai, eta zer esanik ez, eremu ez euskaldunean egin direnek, ezta? Talde horretatik, batzuek abiaburuan zuten helburua uste dut bete duela, ez? Nafarroa, hiru Nafarroa bihurtzea nolabait, ez? Eta hori oso kezkagarria da. Eta zergatik uste duzue ez dutela lege hau moldatzen? Bueno, horre lehen esan dut, ez? Bere garaian ere, kontestu, ez? Eztabaida politiko eta indarrarreman batzuen baitan sortu zen. Eta nik uste dut euskararen legea dela froga bat erakusten duena hizkuntzaren auzia, ez, esan nahi dut, gizarte bizitzan, hainbat auzi, arazo, gatazka eta ez, korapilo asko izaten ditugu. Baina esango nuke hizkuntzarena, honek adierazten duela hizkuntzarena muinenetako bat dela, ez? Askotan tratatzen dugu ez bigarren, ezik eta hirugarren edo laugarren mailako aferatzat balitze bezala, ez? Baina esango nuke justu mugiezintasun hau, aldaezintasun hau bera dela hizkuntzaren auziak daukan garrantziaren froga. Eta dauka garrantzia, hor gurutzatzen direlako gauza
gauza asko, ezta? Norberetasuna nola eraikitzen dugun, norberatasun horretatik abiatuta besteekiko kolektibitatea nola eraikitzen dugun, herri izaeraren gaineko ikuspegi desberdinak, gizarte izaeraren eta bizikidetzaren gaineko ikuspegi desberdinak, eta iruditzen zait, gotortze handi bat dagoela, ez? Esparru batzuetan, eta beste batzuetan, kezka, beldur eta gehiegizko ahuldabe sentipen bat korapiloari behar bezala heltzen hasteko. Ze aldaketa zehatzak eskatzen dituzuen Euskararen legean? Zer aldatuko beharko lukete, ze alde edo ze gauza? Bai, Euskararen legean, joan daitezke, ez? Gaurko testua bera abiaburu hartuta ere, ziurazki, egiten direnak baina Euskararen normalizazioaren aldekoagoak diren politikak egiteko bidea eman dezake. Baina hor badago oinarrizko auzi bat eta kontseiluak dudarik gabe horri heldu behar dio eta ezin du horren gainetik begia kendu. Auzi bat bitan banatzen dena, ezta? Batetik Euskarak ez duela ofizialtasunik Nafarroa osoan, eta beraz Nafarren herritartasuna mugatu egiten duela horrek. Bai, Euskaraz argazten diren Nafarrek beren herritartasuna lasaitasunez egunerokoan, ez? Aurrera eramateko muga handi bat da hori. Eta defizit demokratiko bat sortzen duena, Nafarren baitan. Eta gero bestetik nolabait zonifikazioa, ez? Beste adarra, ez? Nafarroa osoan euskara ofiziala ez izateko, hori gertatzen da, zonifikazio bat egin delako, ezta? Eta horrek nolabait hiru Nafarroa sortzen ditu. Uste dute lehen aipatu dudana, ez? Hasieran artifizio bat zen horretatik errealitatea sortzen joan dela, eta hori oso kezkagarria da. Orduan, kontseiluaren eta orokorrean euskalgintzaren ikuspegia da zonifikazio hori bukatu egin behar dela eta euskarak ofiziala izan behar duela Nafarroa osoan. Zer aldatuko luke nafartar herritarron bizitzetan euskararen lege hori aldatuko balitz? Zeretan nabarituko genuke aldaketa hori? Nik uste dut euskaraz ardazten zareten Nafarrok, besteak beste, bestelako norri izate baten bultzada edo izango zenuketela, ezta? Egia da, eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan gertatzen denari begiratu besterik ez dago ofizialtasunak berarekin ez duela ekartzen automatikoki, euskaraz bizitzeko aukera, ezta? Hori Euskal Herrian ez da inun gertatzen, ez dago leku bakar bat, ez? Horregatik da hizkuntza minorizatua, eta hizkuntza minorizatua denez, ez da hori inon gertatzen. Baina, ofiziala izateak ematen dizkizu gutxieneko berme batzuek zure eskubideak urratuak direnean, zure eguneroko jardun hori, eguneroko bizitza hori euskaraz aurrera eraman nahi duzunean, sortzen zaizkizun oztopo horiek guztien aurrean, behintzat baduzu gutxieneko berme, babes eta aintzatespen bat, ez? Eta horrek berak adore bat ematen dizu, eguneroko horri guztiari beste era batera heltzeko. Ez da, esan nahi dut, ez da egun batetik bestera, ez? Minorizazio prozesuak ez dira egun batetik bestera bukatzen eta horrela eginda, baina bultzadak behar dira eta bilakaera hortarako dudarik gabe digitaltasuna zada izugarria da. Eta aldarrikapen honen ildotik, lehen aipatu duan bezala, ostiral honetan, arratsaldeko 7:00, oker ez banago, zer prestatu duzue?
Bueno, ekitaldi xume bat izango da, Nafarroako Euskalgintzak kontseilua buru dela, bueno, urtero oroitarazi nahi izaten du, oraindik duela 37 urte bezala jarraitzen dugula, diodan bezala mundu aldatu dela, baina hau ez dela aldatu. Eta, bueno, Nafarroako parlamentura, ez? Eramatea, Nafarroako parlamentuaren atarira aldarrikapen hori eramatea izaten da helburua, eta aurtengo berezitasuna izango da, mosaiko bate irudikatuko dugula, ez? Han bildutako jendeak mosaiko bate irudikatuko du, hain zuzen ere marraztuko duen zatitutako Nafarroa hori, azpimarratuko duena 37 urte, ez? 86tik gaudela horrela, eta noiz arte galdera hori plazaratuko duena. Eta nori zuzendutako ekitaldia izanen da hau? Alde batetik, Euskaldun eta Euskaltzale guztiei, baina ez horientzako bakarrik. Nik uste dut nolabait hizkuntze aniztasunaren alde, berdintasunaren alde, bizikidetzaren alde, gizarte kohesioaren eta justizia sozialaren alde dagoen guztientzako dela deialdi hau. Ze Euskararen legeak dakarren zonifikazioak eta ofizialtasun ezak ez dio bakarrik eragiten Euskararen normalizazioari, ez, modu abstraktu batean, baizik eta jende askoren eguneroko bizimoduari, lehen aipatu dudan bezala, eta eragiten baita ere gizarte kohesioari eta justizia sozialari. Lagun Nafarra askoren ahotan entzun dudan zerbait da Nafarroa iparraldea eta erdialdea eta hegoaldea gero eta urrunago daudela edo sentitzen direla, ez? Hori nafartasun ikuspegi batetik da arduratzekoa eta larria, ez? Beraz, gizarte kohesioa bezalako gauzak daude baita ere jokoan, beraz, balio guzti horien alde dauden guztientzako da deialdia, noski. Lehen aipatu duzunez, Euskararen legea Nafarroako parlamentutik aldatzen da, baina hala ere, orain Asiron alkate bezala ateratzeak, aurrera pauso bat suposatuko du? Bueno, berez, Euskararen legea Nafarroako parlamentuaren eskumenekoa da, ez? Eta han jokatzen den partida bat da, nolabait esatearren. Pentsa dezagun, Iruñeko, Joseba Asiron, Iruñeko alkatetzara eramango duen akordio horrek, ekarriko dituela edo ekar ditzakeela etorkizunera begira, Nafarroa osora begira ere bestelako urrats batzuk ematea. Hori pentsatu nahi nuke, ezta? Hor Bilduko Joseba Asiron hartuko du alkatetza, baina PSN-erekin, Geroa Bairekin eta zurekinekin akordio bat eginda, ezta? Bueno, Nafarroako gobernuan ere ikusi ditugu, ez? Holako harremanak. Espero dezagun beste urrats hau izatea bultzada bat Nafarroako parlamentuak hizkuntz politikarekiko, hizkuntza auziarekiko eta euskararen normalizaziorako beste jarrera batzuk har ditzan. Nola zaudete momentu honetan? Itxaropentsu, nola ikusten duzue lege honen aldaketa? Bueno, uste dut itxaropena oso gauza importantea dela edozein auzi politikori heltzeko eta batez ere gaur egungo garaietan, ez? Mundu guztian gauza guztiak hain beltz ikusten eta gertatzen diren une honetan. Esango nuke momentu hau interesgarria dela hizkuntzen auziaren ikuspegitik. Ikusten ari garelako, esate baterako, Espainiako estatuan, Pedro Sánchezen azken, presidente investidura horretarako negoziazioen ibilbidean hartu duela, Aspaldi
ez zeukan garrantzia bat, ez? Nolabait negoziazioak pasatu direla edo negoziazioetan egon dela, Espainiako Kongresuan gaztelera ez diren beste hizkuntzetan hitz egiteko eskubidea lortzea, ez? Edo Europan Euskara, Galiziera eta Katalana ofizial egiteko proposamena. Badirudi, aspaldiko partez, PSOE bezalako alderdietan, nolabait hizkuntza askotarikotasunekiko, dibertsitatearen aldeko diskurtsoak entzun ditugu, horren aldeko jarrera publikoak, nahiz eta kuriosa da, ez? Hizkuntzaren auzian ze gertatzen den, ez? PSOEk egin ditzake Madrilen askoz ere diskurtso eta praktika aurreratuagoak, gero PSNek Nafarroan eta PSek Bizkaia eta Gipuzkoan egiten dituenak baino, ez? Baina hor badaude mugimenduak edo behintzat etorri da plazara, etorri da erdigunera, etorri da auzi politikoaren izaera hartzera eta errekonozitzera. Eta uste dut hori bera interesgarria dela eta itxaropentsu izateko motibo batzuk ematen dituela. Eta ez duzu uste adibidez pixkat kontraesankorra dela, aipatu zuen bezala, Europan bai, Espainian bai eta Nafarroan ez izatea? Bai, horregatik ez, kontraesan askoari zaizkie pilatzen, ez da? Hori Europako ofizialtasunarekin, hori da gerta daiteken gauza deigarrienetako bat, ez da? Ez dakit, adibide erraza jartzearren, ez? Tuterako herritarre batek Europako instantziekin, Europako erakundeekin harremanak eta prozedurak euskaraz aurrera eraman aldi izatea eta aldiz bere udalarekin ezinezkoa izatea, ezta? Bai, orduan, kontraesan horiek plazaratzea eta adieraztea horren zentzugabekeria izan beharko du nolabait euskaltzaletasunean kokatzen garenon ariketa, ez? Datozen denboretan. Beno, gutxienez, ostiral honetan, hemendik Xaloatik deialdi txiki bat eginen dugu, jendea parlamentuaren aurrera gerturatzera eta mosaiko hori osatzera, ez? Bai. Gainera, ez da, nien daia nago momentu honetan, da euria ari du barra, ez dakite zuek ere horrela zaudeten, baina iragarpene diote bihar ateri izango dela. Ostirala ere bada, beraz lehendabizi mosaikoa eta gero tragotxo batzuk lagunekin, aldarrikapenari poz pixka bat jartzeko ere ez da plantxarra. Oso ongi Idurre, mila esker elkarrizketa hau egiteagatik eta ikusi ezagun biharrea euskarak babes hori daukan edo ez. Ikusiko. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Aio. Mila esker beste egun batez hemen egoteagatik eta hurrengo astean elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.